zorionak lehenengo euskalduna Gipuzkoako klasikoko lehenengo etapa honetan, horrek argi eta garbi esan nahi dugu, Europako onenen atzian, zuzan zehala bertako lehenengoa, nola junda una? Eskerrik asko. Bai, egisa esan hasieratik karreria oso azkar junda, taldiak danak kontrolatzen aitzen karreria eta ez eben latzen korte handirik aurrera aitzen. Eta, bueno, Lierniko bi pasotan korte batzuk egon arren gero berriz dana juntatu da eta gero ja Gabiri aurretik batzuk aurrera jundie eta Gabiri bertan ja ikusia zeintzu zeuken beste puntu bat aurrera aitzeko eta egisa horre ikusi ala kanpoko batzu beste puntutxo daukela, baina, bueno, orokorrean ondo ikusi onde burua eta guztua horrekin. Zer moduz goi mailako tropel honetan? Egisa esan diferentia, veloziadia eta pelotoian kolokatzea asko zailagoa, baina, bueno, egisa esan nahiko ondo ikusi naiz eta biharko gogoakin. Bihar zein zentziokin ateako zazte? Egisa esan danan bila junbia, ikusia batzuk beste puntutxoa digual daukela, baina, bueno, nik uste dut posible gala zehose ditzea eta saiatukoa. Eskerrik asko.